Egunon guztioi, ongi etorri Badadoaren laugarren edizio ontara, gure, 3 hilabete zuen ondoan, gurekin gaur Andoni dugu. Zorionak. Bilesker. Nola zaude Andoni? Ongi, beti izan naiz nahiko txarra bideojokotan, ze egiten du. Hori da. Ongi ulertu badut, ez duzu sobera ulertu saioaren kontzeptua, etorri bai. Ez, ni torri naiz eta aventura, nik beti hori egiten dut. Ok, biziki ongi. Ikusten duzuen bezala, gure platoa ere pixka bat aldatu da, gorri gehiago gehitu dugu, zer iruditzen gure platoa Andoni? Oso ongi dago, eta gainera sofa erosoa da, ez? Ditu koltsoi bigunak. Beharrezko azkenean hori egiteko. Eta hori, gaur arituko gara elkarrizketa bitartean Super Monkey Balleko lasterketa jokora, pixkat berezia da eta hori, fite esplikatzeko da Mario Kart antzeko joko bat, baina okerrago, hola da. Eta hori, orain pasako gara pertsonaiak hautatzera. Mario Kart tximuen planetan, ez? Hori da, tximinotxoekin, hor baitu gure 4 tximinoak, hautatu behar da bat, Andoni, ze tximinoa izango zara gaur? Nik nahi dut ai. Ai, izan. Ik lan eta nik jai. Ni baby, izango nahi zuzen zei, tximino txuri txikia. Bai. Bagoazen eta xiko gara galderak pausatzen. Beri eman behar diozu? Be. Gorria? Mentxe, bai. Hop, ale, guazen. Aukeratuta, jale. Eta hori, eta xiko nahi zuri galderak pausatzen. Baditut galderak pausatzeko, justuki. Hop, orain hasten da helduko nahi zortara. Ukandut zu kontzertuan ikusteko aukera azken aldi hauetan. Eta hori, galdera pila bat sortu dizkit, eta nire ustez saio hau profitatuko dugu horretarako. Ongi, nola distraitu diazune galderakin, irabazia hartzeko. Nik konbidatzu jendea ona bideojokoetan irabazteko eta jendeak pentsatzeko ona nahi zela. Planazua. Hori. Eta hori, kontzertuetan, belenik eta behin nahiko nuke azalpen bat, zenta ikusi ez duenarentzat nahiko bereziak dira zure kontzertuak, ze gertatzen da zure kontzertuak? Bai, egiten ditut Euskal Abestien mix-max bat, ez? Eta gero batzutan tontakeriren sartzen dut. Eta horrelako gauza simplearekin, jendea pozik egon hori da. Eta izaten dire improvisatuta, baina egia esan badakizkita abestiko puru bat, eta orduan abestiko puru hori sartzen den enean, eta errepikatzen dituzun enean kontzertuk, badago eskema txiki bat, ez? Baina ez dago idatzia bezala. Gero sentitzen duzu pixkat publikoaren arabera, ze kantu bai, publikoaren arabera, zarrak badira, abesti zarrak. Ni abesti zarren zalea naiz, ez? Baina, begira jo nahiz, ni abesti zarren zalea naiz, ez? Baina abesti berrik ere ongi daude, eta gaina egin nahi dut generazio guzin arteko zubitxo bat egin dut, ez? Zubiak ere ikusten. Azken finean musikari pasioa gauza universala da, eta gero estiloen arabera batzuk gehiago gustatuko zaizkizu edo gutxiago, baina azkenen nik gitarra batekin saiatzen naiz denetarik egiten. Jendea pozik egoteko. Egia esan nik joatean ez nekien zer pentsatu, baina egiten joan nintzenan arritua gelditu nintzen, zenbait kantu ezberdin jotzen dituzun kontzertu batean, olen lasterketan nik jabukatu, ordan lasa hitz egiten aldut. Zenbat kantu ezberdin. Nik korrika jarraituko dut. Retaio, atera zara. Jubilatu da. Lasai bada beste bat, eta bukatuko da gure elkarrizketa bukatzen jokoa, beraz ez kezkatu. Hori, zenbat kantu ezberdin dituzu Andoni gutxi gora bera, kontzertuka? Galdera oso ona, ez daukat idearik. 2 ordutako, ematen duna 2 ordu terdi, juten naiz bilatzen nire buruko liburutegi horretan ez. Hemen daude zailxegoa. Zailagoa da. Hau da Euskal Herriko mendiak. Juten naiz bilatzen dudan liburutegi hortan eta ikusten dut zein den egokiena momentun. Baina hala ere ez dakit zen bat ezautzen ditudan. Eta ziurrenik berrinen bat ateratzen badu inorrek, saiatuko naiz hori ere gitarrarekin ateratzen belarriz. Eta kantu berri hori arrakastatxua bada, nik ere bai edukiko dut. Letrakin ez nahiz beti oroitzen. Beste abesti dira, letra asko daudela. Normal. Eta noski, batzuk besteek baino errazago dira, ez? Mira, gelditu nahiz hemen
skate parkean. Rocket Power. Referentzia biziki edera. Bai. Egiazkoek ukanen dute. Bai. Baina hori. Gero beste galdera bat ere badut zuretzat. Txoritxo batek esan dit. Bueno, txoritxori zuzara. Pio. Bai. Album bat ateratzera zoazela, ez? Bai, aterako du album bat txoritxonek. Ideia gauza da nagola egiten proiektu bat nahiko ambiziosoa. Bueno, aparte badut nire taldea ez, eta taldearekin aterako dugu bigarrena, ez dakigu noizko. Nola hitzen da taldea? El Quinto Contenedor, hitzen du heavy metala eta bar, euskeraz. Eta horretaz aparte, nik aterako dut bat neurea. Eta dago oinarrituta zazpi bekatuen kontzeptuan, da kontzeptu gisa bezala erabiltzeko, ez da erlijioaren apologiarik edo deus ere, da divertigarria zelako, ez, deabrutxoak imaginatzea eta horrelako kontuak. Eta abesti bakoitza izango da pekatu bat eta estilo mota batean. Ados. Guztira 10 abesti dire, 7 pekatu dire, baina kreatibitatea goaino zegoen, eta orduan egin dugu aitzaki bat 10 egiteko. Eta hori bauzu gutxi gorbera data bat edo lako zerbait, ala bat ere zoren, ze fasetan dago proiektua? Ez dugu, ari gara grabatzen eta grabatzen jarraituko dugu, zeren eta kolaborazioren bat ere gustatuko litzaidak edukitzea, baina beti ez dago aukera. Kolaborazioak jendea oso okupatuta ibiltzen da, nire ere bai, badaki zer den hori, orduan ez gara serratuko ez. Bere momentu saiatu nintzen, esan nuen reggaetoi bat egin nuen, eta saiatu nintzen kaina kairi konbentzitzen nirekin reggaetoia besteko, baina bera ere oso okupatuta da bil, eta bueno, ez gara serratuko kaina kairekin. Ez da serratu behar kaina karekin. Biziak erakutsi du ezela ideia honek. Biziak erakutsi. Ez dakit. Ni bere momentun, lehenbiziko aldia zen reggaetoia ikusten nuela euskaraz eta Instagramen ikusi nuen bera, reggaetoia besten euskaraz. Eta esan nion, ondo doak izula, ez dut estiloa bat ere gustuko, baina ondo doak izula zuri. Eta bueno, osea, nintzen berekin sartu, esan nion, nik sentitzen nuena, zeatik. Izan zen, iragarki bat agertu zitzaidan Instagramen, ez, nik eskatu gabe, orduan ulergarria da ikuspuntu hortatik, ez. Igual berak pentsatuko zut, zehari da ero hau, ez dut kutsa bat ere hartzen, nire helburua da, bueno, Ni ja erori naiz, galdu naiz, jari naiz osoki galdua egoten hontan. Bueno, eta justuki featuring eta zer eginen, zein da zure ametxetako featuringa, Andoni? Alduzu dena, bizirik, hilda, euskalduna, ez euskalduna? Ostras, edozein. Bai, edozein. Guapo leoke niretzako, guapo leoke Xabier Letekin. Featuring bat egitea. Gero pentsatzut, kontzertuetan bi giro oso ezberdin zenituztela berak eta zuk. Xabier Lete eta Freddie Mercuryrekin. Ez abesti berdinean. Bueno, edo bai, izan nintzen oso kuriosua, ez? Xabier Lete eta Freddie Mercury Andonirekin featuring bat egin nahi izatea, baina biak hilda gainera, osea, ez da bat ere salba, seitxun ni joan nire. Bueno, gutxienez ez dizute ez esango. Hori da. Oso abantaila hori, beraz zabaltzen diegu konbita hemendik. Ez ezkoa horrezten dugu. Eta, bueno, gero berritxarrakeko gorka urkizurekin, horrela, Gorosabelekin, eta horrelako jende rockeroekin, ni gustura. Vamos, biziki ongi, ontan irabazi didatu. Bai. Trampa egin duzu. Egia esan, galdu naiz osoki eta ez nekin zeiten nuen. Baina, bueno, justu bukatu lasterketa hau, eta hori, bukaera emango diogu elkarrizketa honi, eta orain pasako gara rapid fire galderetar. Naiz da jokoak segitu nahi dugu. Pipa. Bai, pipa galderak orain ikustu duzu. Pipa. Ale, goazen. Zein da tortilla gustukoena? Zuk niri egiten dira. Spider-Maneko jokua probatu nuen, eta niretzako Walking Man zen, ez? Oinez ibiltzen zen New Yorkeko superheroia. Zein izan da zure lehen konsola? Game Boy Advance, Color. Zure lehen jokoa? Happy Feet pinguinoa dantzariaren bideojokoa Nintendo DS batean. Zein izan da zure jokorik gustukoena? Asko gustatzen zait The Last of Us, baina oso txarra naiz jokatzen. Xaloian ala gelan?
Nik gelan beti hobe. Jende gutxiro pasatzen da eta gehiago zentrau daiteke bat bere kontutan. YouTube? Ala Twitch? YouTube, Twitchen patu beharra. Eta pertsonaiek gustukoena? Link ez, Spyro dragoia. Lagunekin ala bakarrik? Lagunekin bai. Zein da zure sagarik gustukoena? Uncharted. Eta zure musikarik gustukoena? Mario Karteko musika. Sagua ala maneta? Ni saguz dalia bai, saguzarra. Jokorik txarrena? Mortadelo y Filemonen joko bat. Agian ona zen, baino maila baten geratu nintzen eta hor utzi nuen. Joko zaharrak ala berriak? Esango nuke joko zaharrak gustukoago ditu dela, kamera beraiek eramaten zuten eta zinen zu ibili behar maritzen. Beraz, ona itzuli gara, Andoni, ongi oraingoz, ongi pasatzen ari da? Bai. Orain, kasu, azken desafio izanen da, dadoaren desafioa. Andoni, botako izu dadoa, prest zaude? Bueno. Bueno, ez dakit horrela itxen dut, Bi! Biziki ongi, bi. Biziki ongi. Beraz, Tetrisean arituko gara orain. Ongi. Hori, bagoazen Tetrisera. Klasiko bat. Tetris, bertso 1984an atera da. Tetris ez dago azaldu beharrik, historiako jokorik ezagunena da. Puntu gehien lortzen dituenak irabazten du. Zuk Tetris nola daramazu? Ez dut behin jokatu. Ez duzu behin ere jokatu? Badakit zein bardan, baina ez dut behin ere jokatu. Ados, basiko gara. Paf, ale, hasi da, hasteko pieza berdea, biziki gaizki. Honek buelta ematen du, ongi. Biziki gaizki, bai. Zuk, Andoni, ze pentsatzu zuz Tetrisen musikataz? Asko Hasiera gustatzen oso zait. txarra, Andoni, Bai, neria, bai, noski. Gaur zuk irabaziko zu. Kointziditzen dizut. Hori, aipatu gure nagonik orain arte galdu ala beti. Eta hori, zesan berduen, Andoni, bai, badakizu jotzen ez, zuk Tetriseko kantua? Bai. Egin duzu kontzertu batean, ez? Batean, bai. Orain esatu duzula, ia da, pixkat kasualitatea, baina ni egon nintzenean entzuna dut, biziki agradablea. Nire ustez partia nahiko fite bukatuko da, ikusentzuleo. Bai, irauziko duzu. Ados. Bideo jokoetan... Esatute Tetris oso ona dela buruarentzat, gomendatzen dizut. Oso ongi. Pixkat urduri ematen hau, beraz. Zer da, kolore berdinen dena? Ez da hola, da forma, vale. Horregatik itxen nun gaizkirik. Begira nago itxen dorre zoragarri bat. Ni ustez ez duzu lertu oso ongi Tetrisen. Elburua da... Hau pani. Zoragarri. Mira, sartuko da. Elburua da, enpilatzen joatea, gero desagertzen dira linea bat betetzen duzunean. Bai, badakit, baina gauza da, ze kondiziotan desagertzen diren. Osea, ze egin behar da desagerrarazteko. Linea oso bat bete, lerro oso bat bete. Lerro oso bat. Vale. Bueno, ja, berandu guaz, ez? Bai, horre... Kaldut. Biziki fite, eskat fulguranta izan da. Ba, bueno... Zorionak, etzen un behin ere irabazten ontara zure programan, eta jabazen gara etortzeko ni bezalgoa, eta ez ideiarik edukitzeko nola funtzionatzen. Bueno, agian, entzaio pixkat luzeago batekin bagenu hobeto pasako zen, baina ez da grabe, nik irabaziut beraz pozik naiz. Eta orain, pasako gara... Ez nago aserre doztako, Pasako gara aurrengo jaurtialdira. Bai. Prest, Andoni? Bueno, hau bezala izango, edo azalduko dugu. Erresago. Vale, ongi. Ale, bazen. Lau, eta laugarren jokoa da nire gustukoena Bomberman jokoa, guazen. Super Bomberman, jokoa 1983an atera da, helburua aerioa bomba batekin lertzea da, baina kasu zure bomba propioekin. Beraz, itzuli gara Tetris partida ederrago eta gero zoragarri Andori. Bomberman jokora, azaldugu pixkat, aritu gara guaipatzen 83ko jokoa zela. Eta niri pena ematen diana da guk ez gola soinua entzuten jokontakoa, biziki polita baita. joan da Bai, zortzi biteko abesti bat. Enez jarriko kantatzen zen, eta ez dut zuk duzun gaitasuna horrentzat, baina... Nik ez dut zuk duzun gaitasuna Tetrisean. Orduan. Opla, hasi da. Bentxe bombatxoa jartzen dugu eta ni ospa. Hori. Horrelaxe, bale. Hori, eta bonus bat bauzu esango dizut zer den. Nik hau lertzen joan naiz. Hori, eta helburua da batak bestea lertzea. Hori da.
Arazotxo bat Burua da, botoiarekin. zuk eta nik, Hori. zergatik egin behar dugu Bai. hau, eta ezin dugu... Oroitarazten dugu zu beltza zarela eta ni txuria, noski. Bai, ni beltza. Lehen jokalari txuria Hori da. zer da, premioa do... Hori da, bi bomba pausatzen aldituzu batera. Nik ez dut hori, nik baitut beste batzuk. Esplosio handiagoaren adibidez. Aio. Kasu urbiltzen ari gara. Lehen mantxa. Galdu betirako do? Ez, lehen mantxa. Bai, hori. Honi, partida ona, Ikusitugu komplikatuagoak. Musu bat gure klakeko lagunei. Hau egin zuten beraiek. Bai. Biziki joko agradablea da. Gero egia da, nik entrenamendu pixka daukadala ere. Hormoniz hau igotzen. Dempo guzti. Bestela pasatzen dugu eguna, kentzen ditugu... Hau da, ez? Ez zait lertu, zergatik ez zait lertu. Ez dakit. Bing, labea presioa. Labea. Zakit zer egin. Noa, noa. Zergatik, baut, ni hemen egongo naiz. Profitat, lertzen da batean. Hor bada mekanika bat, Andoni ez doana biziki ongi ulertu. Zerena? Ukandut bomba bat ez dena lertu 30 segunduz. Hori aldut hartu? Hor ja gauza gutxi hartu. Ja, galdu dut. 2-0. Hau, ikasiko dut, Hori, hau, gomendatzen dizuet egiten lagun artean, nola aperitifa batean, edo... Ema edazu gau oso bat, eta izango naiz honetan onena. Deituko zaitugu helduen sasoian, eta... La bomba izango naiz, helduen sasoian, bai. Berriz ere egiteko, bai. Ez zenuke naizuk bideo-joko musikak egin, Andoni, adibidez? Ongi legoke, Usten zaitut hortan nik. Orain, gainera, geroz eta musikari gehiago ari da bideo-joko musika egiten, ez? Bai. Lehenago, hasieran garai baten ziren, gehiago programadoreak egiten zituztenak abestik, ez? Ama. Justuki, opla, ale, berriz. Justu gora nik. Pixkatxo bategatik, Pixkat. Irauzi duzu, baina... Hori esaten duzula, guk justuki lehengo hilabetan ukandu anizek, gaur mandoak prestatu izkigunak nik jantzi baititut etxean. Eta berak egindu bai saiontako musika, baina gero ibilida ere joko ezberdinetan bai soinu eta bai musikalanak egiten. Hori oso ongi da. Hori, eta biziki talentudun pertsona da. Hop, pixan ni bezala bideo-jokoetan. Badute referentzia. Dakit kantu hori jotzen duzun zure kontzertuetan, Andoni? Hombre, momentuz ez, baina egin dezake. Hor, zu bonusak eta... Ama. Hop, urbiltzen gara, konfrontazio izango dute. Ni banoa. Irabaziko nozu, orduan ni banoa. Ez dizut utziko ni gana... Ez hartu kalabera, Dizu banintzen zuke hartuko. Hori eriotza da, ez? Baina skate parkina bai. Horrek aixo zemoz. Aio. Hop. Andoni? Hop. Mina eman dizu? Ez. Ez da ere, ez? Ez. Ez da llegatu Ez da grabe. Irabazten. Ostras, urrengoan ikusko guze tokatzen den. Ez da bukatu. Ez egia, lautara da. Hop. Nik hasteko hau dut. Malusa hartuko dut dik, hola pixkat emanen du... Ez, hiltzen naiz zuzenean? Hiltzara? Ez nago. Ez daude, Horrek esan nahi du? Ez. Ez zara, ze egin du nik? Ez dut ulertu zer gertatu zen, Andoni. Zergatik nago intermitente eliptiko? Irauzi dut, bat. Bai, ongi. Nik ez dakit zer gertatu den, baina, bueno. Injustizia, galtzen mot injustizia beti. Tetrisekoek esaten zuten bomberran ez nintzela ona izango. Baina akats batean zeuden... Urrengoak irabazten du, ez da naiz trompatzen. Bai, Bai. Ze urrengoak irabazten du. Nik irabazten baut, urrengoan irabazten dut. Zuk irabazteko bertuzu pixkat gehiago irabaziala ere. Bueno, egiten da, Andoni. Ez naiz bure zurrera joango, ez? Paf, ez da buru ezurrik, hori da eskularroa ez dakit zertako hori posible dut? Hori bai. Hori hona da? Bai. Txarrena hor dagoena buru ezurra. Hor dago. Ez dago beste inon, Hor dago. Agian... Ez dut ulertu egiten zuen oso ongi. Hop, Andoni. Apa, zemoz. Hop, Apa, zemoz. Aio. Bueno. Ongi, me izan da duelo pixkat izan da. Bai, egin dizut izerdi. Mind game delakoa. Bat irauzi dut, ni hori. Bai.
Hora, salbatzen hor dugu zelebrazioa izugarria, publikoa sutan. Andoniren kontzertua. Hori, Andonien kontzertuak, hola dira. Baina Andoni gero kontzertua joko du. Hori da. Kobratuko, hemen bideo jokotan, bitcoin. Asko kobratzen da. Pasako gara urrengo jaurtean dira, Andoni. Barkatu. Ale, guazen. Hop! Oi, kolpea, Istripua izan da, baina. Street Fighter izatea, guapo leoke, guapo le. Zein da? Iru! Street Fighter. Street Fighter! Finish him! Ez, hori da bestia. Bueno, bai, baina ez da grabe, pasa gaitezen Street Fighterrea beraz. Barkatu galtzen duten nire hizkuntza. Pasa gaitezen Street Fighterrea beraz. Super Street Fighter 2, 1982an ateratako borroka joko klasikoa. Arerioaren bizibarra jaitsi zure apaldu gabe. Beraz, Bomberman ederrau eta gero hemen gaude bueltan, orain azken proba Street Fighter borrokatuko gara, baina ez kezkatu bideojoko baten inguruan izanen da, Andoni? Ez gara hemen borrokatuko. Dena hautsiko genuk. Hori da. Bada material garestik gehiagin gure. Hasiko gara, orain biziki garrantzitsua. Niri produkzioan esan didate onda ez hautatzeko, da ikusi duzuen bezala erabiltzen dakidan pertsonai bakarra. Nik agian Ken hautatzen dut, eta zuk Barbie aukeratu. Barbie? Nor da Barbie? Hemen Ken dago, eta Barbie izanen da. Pentsatzen nortzen Barbie? Broma da, Nik hartuko dut Dalsim. Sagat. Sagat? Enziklopediaren izena dauka. Enziklopedia Sagat. Erautxe. Opa, egoazen, Sagat urdina atera zait, ezakitze arrazoi ilunengatik. Sagat. Nik ezakit konborik, ezakit deus, hemen izango da nork zanpatziten botoiak azkarrenik. Bai, horrela. Bai, hasi da. Uneko, bajua zara, Bai, nik... Baina nola estiratzen duen, honek hanka. Bai, zera, mango izut zuri. Venga, tori. Hor da, izugarrizko kolpe banaketa. Tori, ostikada. Vale, esan dizu dalako ostikada zela. Espaldi. Informazioak hiltzen ari naiz, ez? Hiltzen ari naiz. Bai, hiltzen zoaz. Ez neken, nola ez dagoen inolako abisurik, hiltzen nabilera. Gaineko barra da. Bazen guazen akatzera tipo hau. Ostiko. Dantza egingo du. Sagat txikia baina beso eta zango luzea. Atzera. Aurrera, kasu? Erdiz. Aleoz. Arrapatu bizute azken mugimendua. Dut beste bat. Baina, gero, bidira, Bidira. Felena bira bazen dituena. Vale. Hori, testu inguru pixkat gehitzeko, Sagat ez banaiz trompatzen. Bai. Muay Thai borrokalari bat da. Muay Thai? Bai, azaltzen ari eta hori, nongo... Zu segiz. Muay Thai, Tailandia. Nik aprobetsatuko dut, hau, ostikadak. Hor, paretaren kontra naukazu pixkat, komplikatua ikusten dute. Ongi ateratza hemendik. Honek ere, Andoni Street Fighterrek musika biziki ederra. Ez nahi zausartuko kantatzera. Ez, hori zen... ongi atera zara, baina... Hor! Bai, horrela jarriko gaitxuk, Violentzia. Bueno, bana. Irauzi dut, hau. Hau, baizuk bai. Ongi. Bueno, Sagat bat, Dalsin bat. Nola, Dalsin? Dalsin, bai. Hori ez da... Hori ez da jarabia, Dalsin. Dalsim hindua da, ez da nizteron patzen. Hindua. Bueno, pertsonaia, gero ez da. Eko nuke jakin... Ostika da asko jotzetxu jende honeke. Bai. Gero hori, Muay Thaian... ezak... Ari diazu ematen ederki. Ezakit zer den. Ezin dut. Hop. Mandi diazu ederki, Hop. Hori ez da... Japa. Eta hor? Botoi desiente, Golpea, bai! Bai, akatu nozu, zorionez. Baina ongi aritu zara hontan, Aztakipa. zailtasun nahiko kandut, egia esan ez dut botoi bat bakarra ezagutzen, beraz nahiko esperientzia bitxe izan da, hor ikustugu nola Dalsin flotatzen ari den, garaipen hau eta gero. Bueno, orain sabat hilda. Eta hori. Baina itzuliko da, urrengo urtean. Hori da, urrengo urtean. Hori, honekin bukatuko dugu saioa. F sabatengatik. F sabatengatik, noski. Eta hori, ez antzi Andoni ikustera noiz, harrapatzen duzuenean, kontzertuan beti. Jartzen ditut Joan Instagramen nola hitzen zara? Abildua Andoni Ollokiegi. Ados, bertan dago, diska bat erateako dut. Hori da, ipatugun bezala, diska aterako da laizter edo ezein laizter ikusiko. Nahi dut bueltatu... Eta etorriko zara lasai. Baina hori, Andoni Ollokiegi Instagramen, segitu zazue, joan kontzertuetara egitan merezi du ni izana naiz eta izanen naiz berriz ere. Eta hori, ongi izan, eta helduen hilabetera arte. Ongi segi. Aio. Aio.